Argiaren podcastak. Vegetarianoek animaliak entzuten dituzte. Beranduegi. Feministek gizonak entzuten dituzte. Beranduegi. Tertulistoek kurrikuluma hobetzeko entzuten dute. Beranduegi. Jeltzaleek, ez, hauek igual ez. Eta zuk, Ruper, beranduegi entzuten alduzu. Ene begiek ez dute malko isuritzeko horik. Bale, Ruper, bale. Beranduegi, autobomborik behar ez duen podcasta. 2 ostiralean behin argia.eusen. Don't know much about history. Don't know much biology. Don't know much. Hau, oroimen histerikoa da. Historia diren istorioek txoratzen gaituztenon podcasta. But I do know that I love you. And I know that if you love me too, what a wonderful world this would be. Don't know much about you. Halo, Nagor eta Epunto. Gaur urteko egunik egokiena da, bizitzako arlo guztietan, baltza, maite dugun pertsonetako. Umore baltza, arropa beltza, azal beltza, ertzaintzaren beltza, horiek ez. Baina gau beltza, bai. Bai. Eta, bueno, zeta belaunaldiko entzat, edo hori ez badutu lertzen, ari gara imperialismo kulturalak Halloween bezala saldu duguna. Hori da. Eta, bueno, pues, gau beltza denez, zero be, kontu beltzez, hitz egitea baino. Bai, hori da. Benetako gertakizun beldurgarri bat kontatuko dizuegu gaur. Eta horrek nola eragin zuen fikziozko istorio beldurgarri bat. Bueno, batzuk, baina batez ere bat. Eta ziende hori ba. Benetako gertakizuna sumendi baten eztanda izan zen, erupzioa izan zen. 1815ko apirilaren 5ean hasi zena, eta egun hartan, hainbat mendetan lo egon ondoren, Sumbawa uhartean, egungo Indonesian, Tambora mendiak, esan bezala, eztanda egin zuen, erupzio ertaina zen hasieran, turmoiantzeko hotsak entzun zituzten 200 kilometrora, eta biharamunean Jabakialdean erautsa ere erortzen hasi zen. Handik egun batzutara apirilaren 10ko arratsaldeko 7etan, Sumbatran, Tamboratik 2600 kilometrora kainoi hotsak entzuten hasi ziren edo hori uste zuten. Eta bertako osteak ere mobilizatu egin zituzten, eraso bati aurre egiteko edo. Garrantzu dela. Pentsatu zuten, baina hotsoiek Tamboratik zetozen 2600 kilometrotatik, ez? Erupzioa areagotu egin zen, hilaren 10ean eta 11ean, eta 800 megatoira iristeraino. Gizakiek inoiz detonatutako arma nuklearrik indartsuenak, hau da, historiako eztanda artifizialik handienak 57 megatoiko indarra askatu zuen. Bai, imaginatu, 10 aldiz edo gehiago, ez? 15 aldiz. Zin dut, imaginatu. Ez. Eta gaina jende gutxik, imaginatu bai, baina oso testigo, ez? Lekuko gutxi geratu ziren. Gerora, Sir Thomas Stanford Raffles Britaniar gobernadore kolonialak eta Heinrich Zollinger botanikari zuritzarrak lekuko batzuen testigantzak jaso zituzten. Horien arabera, suzko 3 zutabe lurretik irten eta zeduraino iritsi ziren, eta mendia su likidozko masa bihurtu zen. Esan bezala, lekukotza horiek biltzatzen erraza izan, Tamborako penintsulan 12.000 lagun bizi ziren, eta horietatik soilik 40 atera ziren bizirik. Propongo ser de ti un volcano en amor, tal vez es un mal común. Y así como ves, estoy viva. Será cuestión de suerte y creo que empiezo a entender. Despacio, despacio, comienzas a
Gite, pentsu dut, 10.000 lagunetatik bakarri 40 ezten bazien bizirik, seguro 40 horiek Britania eta Suitzar horien lengusuak edo izango ziela. Segurazki bai, baina bueno, haiei ere, Britania herri eta Suitzarrei ere iritsiko zitzaien, Ondoren? Bai. Berehalako ondorioak ikaragarrak izan ziren, ez? Asia hego-ekialdeko uharteetan, baina munduko bazter guztiak astinduko zituen. Ondorengo hilabete eta urteetan. Kristona deitzarra zabaldu zela. Bai, eta azkenean, 1816 urteari, urrengo urteari, udari gabeko urtea esan zitzaion, ez? Azkenean, sumendiak urte bete lehenago, atmosferara jarrutako errauts volkaniko kantitate izugarri horrek, izugarri hori mundu osoan zabaldu zen, bereziki ipar hemisferioan, eta orduan errautsak etzien utzi eguzkizpiei lurrera iristen, eta temperaturak izugarri jetzi ziren. 1816ko udan, edo ustezko udan, erupzioak graduta urte bete baino gehiagora, lurra egin zuen, udan, ia hemisferio guztian, abuztuan goizero izotza izan zuten. Entonces, polita. Bai. Ia orain bezala. Baina adelantzezkoa, hori da. Ekaitzak eta euri jasak, noiz nahi, non nahi, eta ibaiak izozu ziren, da, karo, izotzak urtzean, ugoldeak izan zituzten. Rinek berak gainezka egin zuen, eta Hungarian elur marroia bota omen zuen, errautsaren eraginez, eta Italian berriz elur gorria ikusi omen zuten. Eta Indiako montzoia, azkenean munduko klima sistema garrantzitsuena, 2 urte atzeratu zuten sumendiak igorritako gasek. Alegia, artean dinosauroak biziri baleude, denak abatzeko moduko petardazua. Hori da, bai. Azkenean klima aldaketa bortitza izan zela ikusi dugu, eta horrek noski ekarri zuena zan hondamendia nekazaritzan. Uztakera bat suntsituta geratu ziren, eta John de Post historialariak tanborak eragindakoa mendebaldeko azken biziraupen krisia handia izan zela esan zuen. Izenburu hori jarri zion, 1977an idatzitako liburuari. Itz potoloak. Bai, eta osasun eta higiene baldintzak ere nabarmen egin zuten okerrera, ez? Kolera, adibidez, ordurate Bengalako golkoko gune jakin batzuetara mugatuta zegoena, Moskuraino zabaldu zen, eta tifusa ere berehala edatu zen, azkenean giro ez eta hotza, ez? Egokia da tifusa edatzeko, eta Europan 800.000 pertsona kutsatu omen ziren, soilik 1816an. Gero esan dezatela gure natura ez dela zirkularra eta dena ez dagoela lotuta. Sumendi batek gaixotasuna edatzen ditu munduko txoko askotara. Eta gozea. Eta gozea, 19. mendeko gozeta handiena izan zen. Sumendiak eragindakoa, eta horrek zedakar ere prezioak izugarri igo zirela. Ingalaterran premiako gaien prezioak 250 egin zuen gora, eta Frantzian 350. Olioren preziora ez dira heldu, baina nahiko igora handia. Bai. Eta gainera, Europa gerra napoleonikoek ahulduta zegoen gainera, ez? Eta orduan zaila da, erupzioaren ondorioz zenbat persona hil ziren kalkulatzea. Hiltzeko joera oso zabaltuta zegoen momentu. Hori da, bai. Zenbaiten arabera 200.000 persona hil ziren Europan. Ez? Horren eragin zuzenean, baina beste iturri batzu diote, bakarrik Irlandan hildakoak 1.000 izan zirela. Eta azkenean tanborak eztanda egin eta aurrengo 3 urtetan Europako heriotza tasa bikoiztu egin zela esaten da. Alegia. Hori bai dela tanborra da, eta ez donostiko gauza afruz hori. Gauza zer? Afrusa. Afrusa da?
ez dut ezer esango, donostiar bezala, ez dut, adierazpenik egingo. Edo azpeitiakoa berdin zaite. Bai. Zenbaki batzuk bota ditugu, beste batzuk botago ditut, egia esan batzutan olako zenbaki handietan ni galdu egiten naiz, ez? Kontua da, 1815ko apirilaren hasieran, hau da, erupzioa baino lehen, Tanbora mendiak 4.300 metro altuera zuen, eta erupzioaren ondoren 2.851 metrotan geratu zen. Jesus, zer gertatu zen? Ba, hori. Dena, bai, zerura botazun. Konpartitu zuen bere barnea. Konpartitu zuen 160 kilometro kubiko material jaurti zuen atmosferara, edo bestela esan da, 140 bilioi tona. Nik bietan galdu egiten naiz. Hori gramotan zema da? Asko. Eta... 140 bilioi tona harri edo... Errauts, bai. Zuzenean erregistratutako inoizko erupziorik handiena izan zen. Eztan da Sumatran entzun zuten, esan dugun bezala ez, 2.600 kilometrora, eta errauts volkanikoa 1.200 kilometrora iritsi zen. Osea, orain gauden lekutik, Paris pasata. Hori da, bai. Sumenditik hurbilen zegoen hirian, Makasarren metro kuadroko 626 kilo errauts erori ziren. Eta errautsadarra edo zutabea estratosferara iritsi zen lurrazaletik 43 kilometrora gora. Eta lurrazalean jarioaldi piroklastikoak, ez dakit, gizon hori da, Vesuvior, Pompeia nola suntxitu zuen, jarioaldi piroklastiko bat izan zen, eta hau 20 kilometroko ingurumarian edatu zen. Alegia, Tanbola horri bakarri falta zitzaion Sauron agertzea. Bai, hori da. Nahiko Mordor egin da zegoen ingurua. Eta agertu zen eta inorketzuen ikusiz, jarioaldiak zuzenean 11.000 persona hil zituen. Eta eztandaren ondoren tsunamiek, tsunamiak ere sortu ziren, horrelako eztandar baten ondoren, beste 4.600 persona hil omen zituzten, eta kalkulatzen da ere, egun Indonesiak hartzen duen ere muan, goseak eta gaixotasunek 59.000 eriotza eragin zituzten. Baina, bueno, ikusi dugu, mundu osoan zenbat hildako eragin zituen, kalkulaezina da. Jende Mordor bat. Hori da. Bai, ondori asko izan zituen, adibidez, Amerikako estatu batu, jaio berriak edo taxutzen lagundu zuen, Hori ere bai? Bai, porque goseak eta kondizioiek jendea barrualdera, American Heartland deitzen dioten hortara bultzatu zituen, eta orduan gaur egun oraindik badago kostaldeen eta barrualderen arteko dikotomia hori edo, orduan esan dezagun, taxutu zen edo, eta gero asmakizunetan ere bai, ongarri mineralak asmatu zituzten, bizikleta, ez zuten orduan asmatu, baina asko edatu zen, zaldiak elikatzeko, elikagairik etzegoelako, orduan, bizikletek jaten ez dutenez, asko edatu ziren ere bai. Zumendia bizi modu osasungarriago bat egiteko baliagarri ere izan zen. Hori da. Kirol pizka gehi egiteko. 1996an, duela gutxi, Warwicken Inglaterran, geozientzia aplikatu buruzko jardunaldi batzuetan, Kenneth Spink izeneko geologak esan zuen, Waterlooko guduan Napoleonek jasandako porrota erupzioaren ondorioa izan zela. Bueno, ba. Hemen podcast honetan bide guztiek ez dara mate erromala, baizik eta Waterloora.
Eta abara. Eta abara bide Nik batez. Waterloo irakurri entzuten dudan bakoitzean, ja, lehenengo notak etortze zaizkit burura, orduan, puntok eta biok erabaki dugu Waterloo aipatzen da bakoitzean. Entzule hartu arnasa, aba itzuliko data. Eta agian Napoleon aipatzen dugun bakoitzean ere bai. Hori ere bai. Bai, igual gehiago izango da. Bueno, baina, Waterloo? Bai, kontua da, hori, gudua, Waterlooko gudu ezaguna, 1815ko ekainaren 18an izan zen. Hau da, sumendia, tanbora sumendiak eztanda egin eta aste batzuetara. Eta ordurako sumendiaren eragina nabarmena zen eguraldian, eta Belgikako gudu zelaian egon ziren arabera, hori, zerua erabat estalita zegoen, odei beltzak zeuden, zaparradak etengabe botatzen zituen, eta azkenean zorua zelaia erabat lokazuta zegoen, eta artilleria aurrera ematea ezinezkoa zenia, ez? Beste historialari batek, Logi historialaria ez dator bat espinken teoriarekin, eta ez dukatzen Waterlooko ekaitza tanborak eragin zuenik, baina azkenian eguraldia bi bandoen kaltetan okertu zela dio, ez? Orduan, zentzu pizka badaka. Bai. Beste faktore asko erabakigarriagoak izan zirela dio, ez? Baina intzatatu behar da, Napoleonen estrategian, ez? Hainbeste garaipen eman zizkion estrategia horretan, tropak oso azkar mugitzea funtsezkoa zela, eta orduan lokatzak igual, bai kalte handiagoa egin ziela, ez? Napoleonen tropei etxaiei baino. Bai, humor amarillo bezalako proba horietako batean ibiltzea ez da komeni gerran. Hemen ere badukagu hori lotxagabeak programa. Hori zer da? Humor amarillo euskaldun moduko bat. Hori ere badago, Bai. Ostra. Bai, eta ben. Bueno, ez dut ikusiko, bale. Antzekoa da, baina agian iruzkin arrazista gutxiagorekin. Bai, Bai. Claro, horregatik ez dira ikusi behar txikitan markatu zituzten referentzia kulturalak. Berriro orain. Kontua da, Napoleonen porrota neurri handiagoan txikiagoak tanborak eraginda izan edo, ez Napoleonen porrotaren ondoren berrezarkuntza iritsi zela, Europan antzinako regimena berrezarri zuten, baina luzaroan ez, 1820an ja irautza liberalen uholdeak Europa hartu zuen, eta liberalismoaren eta nazionalismoaren dotrinak bultzatu dituzten irautzen buruzagi intelektualak, baina azkenean irautzen oinarrian, ez? Beste irautza askotan bezala, adibidez 1789an Parisen gertatu bezala goseak eta prezioen igoerak jotako herritarrak zeuden horren atzean, ez? Beraz, tanbora gutarra zan, iraultzaia zan. Bai. Oso era gordinan. Oso metodo, ez? Espeditiboak erabilizituen, baino bai. Baina, ikusi ditugu oso ondorio lazgarriak eta beldurgarriak eta irautzaileak ere, esan duzun bezala. Baina inspirazio iturri ere izan zen sumendia. Zegin zuten bere izenean. Joseph Mallory William Turner, 1785an jaio eta 1851an hildako margolari ingelesari, argiaren margolaria edo atmosferen maisua esan izan diote. Eta izengoiti horiek eta lortu duen ospe hori tanboraren erupzioari esker edo esker ere izan ziren, ez? Beak nagusiki paisaiak margotu zituen eta impresionismoaren aurrekaritzat jotzen da, kolorearen tratamendua, ez? Zertzela da askengati, baina batez ere hori, ez? Kolorearen erabilera oso bereziagatik. Badakin dan dizoazen. Bai. Kontua da, tanborak atmosferara egorritako errauts maila altu horrek eguzki sarrera ikusgarriak eragin zituela. Europan hori, jende asko deskribatu zituen horrelakoak, eta azkenean Turnerrek ez zuen, ez zituen koloreiek irudikatu, baizik eta ikusi egiten zituela. Hori da, azkenean begin aurrean zeukana ez ikusten zuena margotu zuela. Realismo magiko, realismo erabatekoa. Hori da.
ez digu meritorik kenduko, baina bai. baina sumenduaren laguntza izan zuen. Hori da teoria bat, beste teoria bat izan daiteke ikusita ze kolore bereziak eta hola erabiltzen zituen, arginanok darabilen perresilberaren efektupean margotzea. Agian, edo igual, errauts volkanikoak ez dakigu ze efektu izan zituen. Hori bai, errautsak. Agian, eriotza ez dakit. Goxo bat erabiltzen, bai. Probatu horko? Beste margolari bat ganere eragina izan zuen, Caspar David Friedrich. Caspar, ditzen zan? Bai. Jesus. Bai, C. de Friedrich bezala ezagunagoa da, ez? Askotan izen berezi horiek, ez? Inizialen bidez emate zuzelako. Caspar, Podemosen militatzeko modukoa. Bai. 1774 jaio zen, 1840an hil, eta beraz, erupzioaren garaian lanean zebilen, Dresden, Alemanian, Elba ibaia izuzturik egon zen Luzaroan, beste Elba ibaia eta beste asko. Eta esan bezala, Friedrich, azkenean geratu zen Elba ibaiari begira, ez, eta bertan nola itzoz puskak eta, ez, eroritzen, ez, jariatzen ziren, ibaian bera, eta orduan erabaki zuen zirriborroak egitea. Ikusten zuen horren zirriborroak egitea, eta gero zirriborro horietan oinarritu zen izotzezko itsasoa, horre ezaguna, itxaropenaren ondoratzea ere deitua, ez? Hori egiteko. Eta azkenean erromatismoaren lehen aroko kuadrorik emblematikoenetakoa edo da. Eta hor ere Sumendiari maitasuna dario. Bai. Baina inspirazio iturri izan zen batez ere nik uste literaturarentzat. Hori ere bai. Bai. Eta Suitzan, Leman lakuaren inguruetan, idazle batzuek egin zuten oporraldi, udaldi berezian. 1816ko uztailean, esan dugu, udari gabeko hori da, bai, udari gabeko uda hortan, Lord Byron, John Polidori, Percy Shelley, bere emaztea Mary Shelley eta beste idazle batzuk juntatu ziren, esan bezala, Leman lakuaren inguruan, baina, temperaturak oso baxuak ziren, euri jasak, etengabeak, eta orduan, etxe barruan Kriston plana. Bai, hori da. Seguro horrela aurre ikusi zutela oporraldea. Bai, baina, azkenean ez zitzaien gaizki atera. Bezala. Ez, Shelley senarre emazteak maiz juten ziren bila dodiatira, hori zan Lord Byronek eta Polidorik alokauta zeukaten etxera, eta horietako bisitaldi batek 3 egun eta 3 gau iraun zuen. Gero bidean, ez etxerako bidean bustitzeko horik ez, eta geratu ziren, bai. Eta orduan, egonaldi hortan idazleek aspertuta, beldurrezko historiak asmatzea idaztea eta elkarri kontatzea erabaki zuten. Eta azkenean, genero gotikoaren mugarri bihurtu ziren, bihurtu zen esperimentura, ez? Eguraldi txarrak eta giro ilunak, eta azkenean, Tambora Sumendiak eragindako esperimentu horrek. Handik atera ziren Lord Byronen iluntasuna, John Polidoriren vampiroa, berez oso ezaguna ez dena, baina lehen vampiro historio modernotzat jo dezakeguna, Bram Stokerren Drakula da, ez? Ezagunena, hori baino 80 bat urte lehenago idatzi zuen Polidorik vampiroa. Eta beste bat. Bai, beste bat, nik uste emaitzarik nabarmenena, ez? Ariketa literario berezi horren emaitzarik nabarmenena Mary Shelley. Mary Shelley. Bai. Mary Shelley eta bere torlo jodun gizon gauza hori. Mr. Frankenstein, or Victor Frankenstein. I'm Dr. Frankenstein. I'm out here saving lives. Ego by my side. That's right, I made you slime. Tyler, create you guys. Never mind. I bet you hate that line. That's death to everybody in my class. No Columbine.
pay me in decimals. Comma signs, dollar signs, baby, pay me no mind, cause I'm out of mind. This nigga's out of line. Iced out pendant, Jesus, iced out cross, missed out on church last weekend. Iced to his chin, now them charges pending. Know that I'm a sin, Lord forgive us. Orain bai. Bai, Orain bai. Frankenstein edo Prometeo modernoa. Prometeo modernoa, Bai, Hori ere bada. bai. Bai, Prometeo modernoa berez, Prometeo personaia mitologikoa da, eta Frankenstein doktorea izango litzateke kasu honetan. Badakizu, jende pedante hori ez duzu gorroto, esaten duzunean, adibidez, gau beltza da, eta Frankenstein ez mozorrotuko naiz da, ez. Frankensteinen monstruoaz, ze Frankenstein berez doktorea da. Gila da. Bai, eta zuzenketa horiek egiten duten jendean nahiko... Jende jatorra beti behar da bat alboan. Bai. Kontua da, Frankenstein eta Prometeo modernoa izan zela, beak asmadutako historioa, gero etxera itzultzean, asmadutako historio hori lantzen jarraitu zuen, eta 1818an argitaratu zuen, Frankenstein, eta azkenean zientzia fikziozko lehen nobelatzat jotzen da, ez? Bai. Hain maskulinotzat jo izan den generoa, eta emakume batek... Bai. Esan gutxi ongo dira sorrera hortan, ez? Emakumezkoek idatzitakoak edo... Bai. Bitu. Hala, hola samaiko diogu amaieran, gizakeren alde ilunari baino, alde onari gora zarra eginez, ez? Gauza txarretatik ere, gauza honak atea daitezkelako. Zai hau ere horren froga da, ez? Lehen gaitxarra garela esaten ari zara, edo? Bueno, froga bizia gara, beste miserietan oinarrituta, historia derrak sorta daitezkela. Hori da. Agur. Aio. Argiaren podcastak. Podcast hau libre eta doan zabaldezakegu argiaren komunitatea osatzen duten milaka lagunek proiektua diruz babesten dutelako. Zuk ere kazetaritza independentea bultzatu nahi baduzu, egin zaitez argiako kide.